Kaixo gu, Julen Izagirre, Bainat Gomez, eta Martin Bezigara, eta gaur albondigak onddo saltxan egingo ditugu. Guk errezeta hau hautatu dugu, Bainatek bere amaren etxera egon hiratzean, bere amamak errezeta hau nosbenka egite zigulako. Piperrak, porrue, asenarioa, eta gero saltza kolore hartzeko txuletan ezurre ere ipiniko dugu. Ura botako dugu, eta txiri ordu bitak zutan utxiko dugu. Horrela gainditu jako kaldua. Orain, okelerako Bainatek berakatxa mozten duen bitartean eta Julen gazta mozten duen bitartean, ni okelari gaz pizka bat botako diot, piper beltz pizka bat, eta perejil. Orain guztia moztuta dagoela, osagaiak bota behar ditugu. Gazta pizka bat, berakatz pizka bat, ogi pizka bat, eta azkenik arrautza botako dugu. Eta orain, eskuak guztiko ditugu haragia ez pegatzeko, eta haragi pizka bat hartzen dugu, eta haragi horrekin bolatxo egiten ditugu. Eta horrela gaitzen eskiko batzuk. Albondigak hartu eta frigituko ditugu. Behin albondigak inda daudela, orain Bainatek tipula sartzabinera botatu du. Tipula sartzabinera bota ostean, bero askarera jarriko dugu. Behin tipula errogozita, egin pizka bat